Aizkoitiko Boy Scout bizkorra gurera datorri Iban García. Barkatu zurine, Iban orduan zer da, scout ona edo ez da pringi guztiak? Ni naiz scout profesionala. Ez, peskat pringi. Kontuz peinau egin. Ator. Tauan jarri hola. Hola, de pringi. Hola! Boa, da super pringi, oain berta. Izarra merako beste argazki bat adotu zu, Iban? Gaurku preparaute dauken da, ja iso del gaurku. Barkatu, zurine, gel scout aditua zaitugunez, eta niri begira, esan, ezkerrean zenbat izar dauzkazun josita. Lau. Beira tu. Lau lehenak, no? Ba, bi, iru, lau, bost. Oh. Ez que bost horrena lengua astean jarriziaten da, jaz. Barnera zeko hau gazu. Bai, barrilatu gabe neukan. Zanize, hola, barrilatu gabe neukan. No, no, no. Bai, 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 Komentazio polio da geho, ni nire asuntuk gira hasiko naiz, bale? Jarri ingo naiz, beti bezala. Duin beti bezala, Iban. Bai, ni beti bezain duin, beti bezain nire kompostura dana mantenduz. Gaur kontan oso aventura zale, une aventura zale bat naiz. Bai. Baina ni mendixita hori bakarrik argazkitan ikusten. Esparrago bat belarritik sartu duzu. Ez, porru bat ondik ez da sartu. Baina... Iritxiko da. Iritxiko, lasek, pazientzisekin hartu asuntu. Ni aventura zali... Zeiten dizu, molestatu, txapelak. Jantzi, jantzi ganoraz, sartu barura. Jantzi ondo, sartu barura ino. Bega ba. Hortxe. Hor. Hori da. Hor egiten dizu izan petik aurkeztu. Naizen guapu egin, arbez ikusiko. Hor. Ahi, bale. Bueno, oso aventura... La carretilla. Horre maten du carretilla. Aventura zale. Zuek inoiz egin duzte telefono bromaik? Bai. Bai, askotan. Indizkiuz dute zuek telefono bromaik? Nik inditut. Bai, dakizu antxon nize ze desperta horiek inozatzen nahi zen? Zerre, tan. Zure berdine da. Tan. Jarrengo, deskau nahi nunein. Bai. Tan. Aitzea? Bai. Entzuna gehiago tira buren txerenea. Baina oso ondo, Iban, bezala ondo. Nire horrek, hori esan nahi nun, jada nire guneroko kantue. Ba gaur edo nahi zan bat telefono promakin, eta lehenik eta behin inteten promi izen da. Ni telefonoz deitu norbaiti, abesti bat abesten hasi, eta aber, beste aldien da honak, abesti hori jarraitzean du. Ona? Aber. Buena bajadrilla, hemen txagude, broma telefonikuak hileko pres. Asin gobea. Bai, Iban. Ikusi mendizaleak. Bai, Iban. Zemekin. Mendizaleak. Ez dakit lan kantu, eh? Ikusi mendizaleak. Bazo eta zelaiak. Zer da, bromi? Bazo eta zelaiak. Menditondor gainera. Igo behar dugu. Ole! Xalala. Riki-riki. Xalala. Riki-riki. Dutxanda. Zalaka. Uro. Zanikin. Ue! Sardina bat. Bi sardina. Topatu ziren. Atxi-txi-txi-txi. Txi-txi-guagua. Atxi-txi-txi-txi-txi. Nire laguna, ala eskerrik asko aio. Ole, eskerrik asko Ruth gero arte aio. Ole, eskerrik asko jena aio, guapa. Ni pensar ez da pensatu ere, beira. Horrela ez du, alio. Aspaldi eskatu genituen gure kaxako edalontziak, eta hemen txerazkau. Nik ez dauketondik. Gure kaxako zuzendaritzari eskatu nahi diogu gure kaxako telefonoa. Telefono gorria undi bat hemen jarri. Eta kao, Iban, eskestu balio, familiakoi eta kuadrilakoi eta deituta haiek jarraitu ezadela kantuan ez. Guk hartuko dugu listina eta tun-tun eran deituko dugu. Hori da. Eta hor daukazu erronka autentikoa. Bale, hori urrengo bateako lagu. Txapela erori zaizu, Iban. Bai, ez, bota indez. Hor. Asuntue, beste broma bat indez. Baina nengo enta ja ez ezagun nahi. Zeite indiztu, molestatu, txapela. Eske, hor nik hola itxeko oso haitxura ondu izoket. Zetzeale, pamotxa! Hola, pisket bai, zurin je, pisket bai. Hori, beste ezea bat indez, beste broma. Baina nengo enta ja... Egia da, motxa daukala, lepo. Bai, sombreroak alarekin edo sombrero egoarekin jotzen dio sorbalda aldea. Baina, esan behar nun bezala eta egitzaten eritzen bezala, ez da, beste broma oskutu bat indez. Egia da, lepa motxa da.
Dakizuantza, bada da Angie kantantea. Bai. Bai. Fernando Alonso. Angie, gure Angie. Nere defentsa, esan berra, dana ez dihula por porte xue. Oi, Iban. Bueno, Iban. Zer esan nahi izan duzu horrekin, Iban? Nik jozku zen uzat duketen. Ara, bueno. Ez da, lepu bat zela como motza. Oin gontan, deitu nahi izan eta imat, bueno, denda erakundeta. Hala ere, miresteko da, Ibanen saiak era sombrero hori duintasunez gara dakion, egiten ari den alegin hori, ez da, hemen txekieto parau. Eta bere bideo esplikatzeko aldi berean. Segi, Iban, venga. Betxu beretan, euro baten nobela epoko dituzten. Asuntue, eta jazta, bideoa sartuko dugu. Beste broma bat dindet, oin gontan, ja jende ez ezagunei. Eta ber, kapaz da nahi zen bideo bakoitzen. Lau hitz random sartzen. Bueno, kuadrilla, urrengo erronkakin hasiko geha. Esan berdi juten hitzek die. Barandilla, pepinilloa, doministiku eta publikoa. Repitza, unozioa zaten irati. Kaixo irati. Zerpia zei eskala. Miramon pasealokua, ete benegoitza. Pizza bat eskatzeko. Alare kontu zibili sartzeakun ze barandigi itxiteotea eta esan repartidoriei tibile sakatzeko, bale? Bale. Gero publiku eta etortzea eta ez sartzeko badakizu. Doministiko. Zara? Bai. Bale, eza. Bai, bueno, pizzak, pepinillua badauke be pizzak? Ba, eso bai. Bale, ba, jarri pepinillua. Bale, eta jo? Rengo lau hitzek. Simbiosia, albondiga, txinoa eta tuboa. Hotel batea otzengo deu eta aber ze pasatzen. Bai, Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Hotela da hau, ez da? Bai. Bale, kontu bat, ez gainez inkesta bat ikien eta jakin mozen nuke zer dan simbiosia. Zer dan? Simbiosia. Ez. Ez da, bueno, gaur egun txino asko kibiltze ben gauz bada, eta bueno, kontu bat, zuen hotelien albondigak saltzeke uste? No, eskerrik asko, agur. Bueno, baina bi hitz hartu dugu. Bueno, hurrengo lau hitzek die, lurrikara, funda, berakoa eta krispeta. Supermerkatu bat egotxe ingo deu, eta ber, ze gertatzea. Kaixo. Kaixo, Arratsaldeon, galderatxo bat. Kaixo, esan. Zuen supermerkatuen krispetak badakeke uste? Ez, krispetak aber baldak egin zen. Ba, krispetak, ezke, berakuekin abilegun hauetan eta ez dakit da lixo deben hortako. Ba, galetuko dizut, bale? Bale, beste galeratxo bat egon eizke, ui, bai. Lurrikara bat pasauzat eta momentu bat, fundak eta mobilentzat, bai ez da? Oiez. Ah, oiez, bale. Errez, artista ba naiz di, katxarro duen, hombre! Lurrikara del peluquín. Iban, imaginatu, deitzen duela eta esaten duela. Aizeo, barkatu, lurrikara batean hago, krispeta dauzkazu den nire fundarako ze berakoarekin nabil. Ja, esan dituzu denak. Eta bueno, auskalo, zure ze izeba zen supermerkatuko neska hori. Ez dezu ikusten ez diola entendikua eskoitia arrez. Krispetak, baldazke, krispeta, bai, baina eskai esan dezu. Eskatu dugu, eskatu dugu. Baldazke ikuste. Telefonoa, gure kasetan. Baldazke josu, baldazke josu. Claro. Claro. Telefonoa jartzen digutenean eta listimat ekartzen digut. Bueno, eta listini gabe ere. Guk prefijoa hemen inguruka markatuko dugu. Eta erronka klasiko gara hemen egiten zuzenean. Urrenguen, apunta dengo dugu hau. Pendiente daukazu porrua belarritik sartzearen. Bale, ba. Apunta ez dakik gure egin erdaukazu. Earki batean. Iban Ortiz, eskerrik asko. Azturo, no pasa jo. Adio, Iban! Adio! Nola zela zurine? Nere lekura? Ez, zoa zora, nire zure lekura.